Gaba gabikuendako. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Bazan behin ikazkin bat. Hilabete luzeak ematen zituen mendian, txondorrak zaintzen. Denbora asko ematen zuen etxera itzuli barik eta horregatik mendian txabola txiki batean pasatzen zituen hilabete guzti hoiek. Garrantzitsua izaten zen, gau eta egun txondorretako sua piztuta eukitzea. Eta horregatik ikazkinak aldiro paseotxo bat, osteratxo bat egiten zuen txondor guztiak egoera honean zeudela ikusteko. Egunez eta gauez ere bai. Gau hartan ere ikazkina hartara abiatu zen. Bere txabolatik irten eta txondorretarako bidean zijoala bapatean, bidearen erdian ganau bat ikusi zuen. Behiaren antzekoa, han bidearen erdian, etzan da. Eta ikazkinak ganaua ikusi zuenean esan zion, jaiki! Baina ganaua bere horretan, zirkinik egin gabe gelditu zen bidearen erdian. Jaiki! Esan zion bigarren ez ere. Eta ganaua berdin. Eta ikazkinak hirugarrenez, jaiki! Esan zionean, orduan bai. Orduan ganaua, bidean, lau hankatan jarri zan, eta buru altxa zuenean, ikazkinari begiratu zion. Eta ikazkinak orduan ikusi zuen, behiura, ganaura, berari begira zegoela, bere bi begi gorriekin begira zegoela. Eta arnasi gabe gelditu zen gure ikazkin hau, eta huelta erdi eman eta txabolaruntza korrikan, ziztu bizian, abiatu zen. Eta korri. Entzuten zuen bere atzetik, txilin. Beia, bere atzetik zijoala bere bi begi gorriekin, eta korri egin zuen. Txabola bere begien parian ikusi zuenean, antxe bapatian trabatu zan, lurrera erori zan, horbela guztita zegoelako, ala modu saltsa zan, eta korri jarraitu zuen. Halako batian txabolako atea ireki, itxi eta. Bertan, salbu ikusi zuenean bere burua. Bere bihotza dudun, besterik ez zuen entzuten. Eta antxe, arnasa, bere horretara bueltatzen, somatu zuenean, eta bihotza poliki gelditzen. Somatu zuenean, kanpotik ahots bat entzun zuen. Gaba gabekuendako, eta eguna egunekuendako. Esaten dute, egun hartatik aurrera, ikazkina, inoiz gehiago, etzala mendira bueltatu gauez.